Nede aurtzaroa alde batetik Matilleneko eskolan ibili nintzen auzo eskolan Bizkaiaren auzo ikastola deukie Matilleneko kendute dau, baina amaitar minen ez, beste lekuatutan bez, Karrantzan bez, por cierto. Euskerazko, Bizkaiaren, ez Bizkaiko. Diputazioek egia bezalako. Eta gu, ni, beti izan dut, ezken nion zuzeneko represenio eukin, bueno, erderaz, gaztelaniaz, maixuek egin dituzkun, eta maixu esan, karrista, euskalduna eta naparra, etxarri larraungoa. Azpiro, gero hemen Durango alkate izan zanen aitxe. Da, klaro, arentzat, euskera normala zan, bera, klaro, ideologiaz, errekete izango zan, da, arek, gogoratzen az, inoz, zeo zer txartu egin ezkero, holan eskuek, ipini, da, euskera zizatu eskuen, jarri behatzak. Harentzat, Nafarra euskera, bietzak hankakuek zein eskuku ezien. Et, da, jarri, ez jarri, jarri behatzak.